Elena, zorionak, Mila esker. zer modu zaude eta zer suposatzen du zuretzat Zinemira saria jasotzea? Ba, oso ondo nago, oso kontent, eta, bueno, zuk esan dezun bezala, gaur egun osoa, baina Transmediako aurkezpenak egiten ebiala eta holako pelikula batean parte hartzen dut, ez dakit, abenduan edo estrenatuko da, eta hemen, eta han, eta orduan noa gaurko eguna pixkat azaldu demate esaten da bezala, eta, bueno, gero arratsaldean 7:30 Zinemirako gala, eta kriston ilusioa egiten noski. Zari berezia, ezta? Oso berezia, gaina nik beti esatetena ez, nik ez dut inoiz saririk espero. Ezki saririk honen nahi beti izan zaitzen lanean jarraituen izatea, beraz, derrepente olako gauza bat etortzen zaizu eta sorpresa bai eta ilusio ikaragarria baita ere. Gaur ere, Euskal Zinemaren egoera zein den aztertuko dugu, ez da osasuntsu dagoen edo ez dakitzuk zer uste duzun? Benetan, ezin izan dut gauza asko ikusi eta usten dut ez detela gauza askorik ikusiko. Ezin izan dut festivalian eta pixkatola pelikulak ikusten eta ibili, baina, bueno, nik uste badaudela gauza batzuk, gainera goen presentazioan eta egin duten aurkezpenean, oso gauza interesgarriak izkit badaudela. Gero badakit hemen, Bizkaian eta asko grabatzen nahi diela. Eta, bueno, espero dut, euskeraz ere, proiektu asko izatea hemendik aurrea. Eskerrik asko eta zorionak berriz ere. Zuri, venga. Gerarte. Agur.